Techniker zentro teknologiko bada. Zentro teknologiko bezala, gu ezagutza batzen jungera urteetan zehar, eta gure intentzioa da gero ezagutza hori bezero desberdinei behaien behar eta erantzutia gure teknologiak aplikatuz. Techniker espezialista izan daiteke laserrean, robotikan, bizioan, kontrolean, fizikan, kimikan, orduan. Ezagutza asko ditugu, baina gure egunerokotasunen nahi duguna da ezagutza hori paketizatu eta beharretara lotu erantzun eman ahal izateko behar guztioi. Techniker tradizionalki nahiz eta industriatik datorren, manufakturin ingurutik, jaso dugun ezagutza eta garatu dugun ezagutza ematen digu aukera sektore desberdina jute gau da. Zientzia industria, aeronautika, osasuna, energia eta beste hainbat sektore. Orduan, gure balioa da, gure ezagutza eta gero nola aplikatu dezakegun sektore desberdinetan. Ontxe, adibidez, lanean gabiltzen bi proiektu potolo izan daitezke bat, industria de zientza deritzen hortan, ari gela lizitazio bat aurkezten ITR-ako, remote handling inguruan, hau da, pixu handiko piezak mugitu ahal izateko prezisio handiarekin, eta gaina entorno nuklearretan. Eta beste sektore guztiz desberdina, izango litzake osasuna, da dela, proiektu honetan dela autopilot, zeetiko lizitazio bat, non Bikontek eta zibersurirekin batea, bestea aigera, garatzen robot bat, distantzia batea operatu dezakena, zirujaua bertan egon gabe. Robotekinen parte izatea guretzat garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, ikusten dugu bertan daudela bezero lankide izaten daitezken jendea, bere arazo eta bere egunerokotasunean sortu daitezken zailtasun horiek elkarbanatuz. Orduan, gu zentro teknologiko bezala ziur gaude batzuei laguntzia daukagula da beste batzutik laguntza hori jasotzea. Orduan, oso garrantzia ikusteko entorno garbi batean erraz hitz egitea gauza askotaz. Pero dugu robotoekinetik aukera asko sortuko dira danontzako elkarlanean ibiltzeko eta proiektu berriak ateratzeko.